jokatuko dudala nire buruarekin, zintzo jokatuko dudala nire buruarekin, nire burua maitatu eta zaindu egingo dut, nire burua maitatu eta zaindu egingo dut, aberastasunean, nola pobretasunean ere, aberastasunean, nola pobretasunean ere, osasunean, nola gaixotasunean, osasunean, nola gaixotasunean, nire bizitzako egun guztietan. Nire bizitzako egun guztietan. Orduan ni, Maria Dolores Etxano, nire almenak erabiliz. Aitortzen dut, ezkontzaz lotuta zaudetela zuen buruekin. Orduan, zeuek pentsa. Zeuek buruai muzu, zeuek buruai abrazu, kalkarrei abrazu, kalkarrei muzu.